Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Ongi etorri Urrategiko amaren egunean arratsaldez parrokian egiten dugun ospakizun honetara. Egun eder bateri amaiera eman nahi diegu. Andre Mariari agurra kantatuz. Esker honezko ospakizuna dugu. Jesus eta Maria lagun ditugu gure eguneroko bizitzan. Mariak laguntzen digu Jesusengan sinisten. Bera izan zelako lehen fededuna. Horregatik da gure herrian gizaldiz gizaldi fedearen eredu eta erromez geran guztiontzat bide lagun. Hasi gaitezen beraz kantuz, bendezioz beterik abestuaz.
Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Maitza zure jauna. Aldi hartan Maria jeiki eta bizi-bizi mendialdera joan zen, Judeako herri batera. Eta Zakaria zenean sartu eta Isabeli agur egin zion. Isabelek Mariaren agurra entzun zuen orduko, jauzi egin zion aurrak sabelean. Isabel Espiritu Santuaz bete zen, eta honela esan zuen oihu handiz. Bedeinkatua zu emakumeen artean, eta bedeinkatua zure sabeleko frutua. Nondik nere jaunaren ama, nigana etortzea. Zure agurra nere belarrietara iritsi orduko, jauzi egin dit aurrak pozez sabelean. Zorionekoa zu, sinistu dezulako. Beteko bai du jaunak esan dizuna. Orduan Mariak esan zuen, haundi esten du nere animak jauna. Pozaren pozez daukat nere barruna. Jainkoa bai da nere salbamena. Ikusi bai du mirabe honen ezereztasuna. Doatzu deituko naute gaurdanik gizaldi guztiek. Haundiak egin bai dizkita guztidunak. Santua da haren izena, eta haren errukia gizaldiz gizaldi, beldur diotenen gana. Bere besoaren indarra erabili du. Buru arroak zuntzitu ditu. Bota ditu beren aulkitik haundizkiak, eta gora jaso ditu ezerezak. Ondasunez bete ditu goze zeudenak, eta esku utxik bidali asko zutenak. Bere gain hartu du Israel bere morroia, errukia gogora zaiola. Gure gurasoi alazien itzemana, Abrahani eta ondorengoei betiko esana. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Bitz bakarrik egunari bere azkena emateko, gaur goizean urrategin, esan dizuet, jaso dezagun. Gaurko egunean irakurgaiak ematen ziguten mezua, bai Jesusek mai Mariak, mezua. Kristau herri bezala, Azkoitiko herriaren bihotzean, ez da. Mezua hauzan, izan dezagun nortasun apala. Eta beraz, egin deguan goien nortasun apalaren aldarrikapena. Nortasun auki behar du bakoitzak, baino apala. Horrek denen onerako laguntzen digu. Elkar bizitza erresteko. Hoxe esan dugu. Baina, oain hitz hauekin gelditzen naiz eta zorionekoa zu sinistu dezulako. Itun berrian dauden, benetan hitz sakonak dira. Mariari esate zaiona, zorionekoa zu sinistu dezulako. Gaur urratik gira nijoala kutsez, nire kutsekin. Bidean, oinez, ikusi ditut bi behintzat. Adina handikoak. Gorputza makurturik, aduina handikoak. Gorputza makurturik, pausos pauso. Urratik gira. Pentsatu dut. Ogan barruan dagoen sinismena, ogan bihotzean dagon Andre Mariarekiko maitasuna. Hori jaunak gorde dezala gure herrian. Bide hori egiten duenak eta hainbatek egin dugu gaur. Bihotzean fede hori behar du, maitasun hori. Eta hori aberastasun haundi bada. Jaunak gorde gaitzara fede eta maitasun hortan. Bata besteari, Andre Mariari eta Jangoikoari. Jarraitu ingo dugu beraz ba, gure ospakizun hau,
eskariak eginez. Urrategiko ama, bedenka eta zaindu Azkoitiko herria. Agur Maria, graziaz betea, ona da zurekin. Bedenkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure zabeleko frutua, Jesus. Santa Maria, jangoikoren ama, erregutu ezazugu pekatarioen alde, orain eta gure bihotzeko orduan. Amen. Urrategiko ama, bedenka une zail hauetan gure parrokia eta Eliza elkartea. Agur Maria, graziaz betea, ona da zurekin. Bedenkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure zabeleko frutua, Jesus. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarioen alde, orain eta gure bihotzeko orduan. Amen. Urrategiko ama, gure parrokia eraberritzeko egin nahi ditugun ahaleginetan, izan zaitez gure bide lagun. Agur Maria, graziaz betea, ona da zurekin, bedenkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure zabeleko frutua, Jesus. Santa Maria, erregutu ezazugu pekatarioen alde, orain eta gure bihotzeko orduan. Aintza aitari, semeari eta Espiritu Santuari. Hasieran zen bezala, orain eta beti, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Abez dezagun bada orain, Ama Birjinaren agurra. Amen.
Udategiko ama Otoitz Otoitz gure alde. gure alde. Eta da udara onona izan. Berriro herriko festetan Andre Mariaren izenean festa handia egingo dugu. Orain hartu dezagun ba, jaunaren bedeinkapena. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin bedeinka zaitzatela jangoikoa alguztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Zoazte jaunaren pakea, Gabon igaro. Eta